Bueno, hemen daukagu hirugarren kasua posizio relatiboak aztertzeko. Kasu honetan, zuzen biak agertzen dira bat emonda bi puntu, bere bi puntu emonda, eta bestea ekuazioa emonda. Vale? Zengo dugu, lehenengo R zuzenaren ekuazioatara horretarako bere malda kalkulatuko dugu. Horretu dana, minus bi ken lau, zati zazpi ken minus bat. Kontuz ikurrekin hemen, sarri despistatu zen zarie, eta minus hori ez duzu ipintzen, edo lokakaz tontuak dituzue. Beraz, minus 6 zati sortzi. Oda, simplifikatuz, minus iru laurden. Beraz, ekuazioa izango da. I berdin, adibidez, lehenko puntua, lau ken iru laurden bider x ken minus bat, hau da, geratzen da, I berdin, hemen gehi lau, bale? Bueno, ingot porra, eta epin gehi bat. Bale. Eta beste ekuazioa, iru x gehi lau berdin 0. Gehi lau hiperkatu berdin 0. Eta, oinarte komentatu dugu moduan, bai? Bi ekuazioek osatzen duten sistema ebatziz, konprobatuko dugu zein dan euren arteko posizio relatiboa. Vale? Komeni da, edo komeniko zaizue, ekuazio hau, pizkat garatzea eta desagertaraztea izendatzailea. Gogoratu, bidertu behar dugula, bider emekate, oda bider lau, bidertu behar dugula, beraz, lau bideri, lau I, berdin, lau bider lau, 16, eta ken iru laurden bider lau, gertzen da iru, bider x gehi bat. Hauze, da, gauza bakar bat bidertzerakoan bider lau. Vale? Horan geratzen da. Ja, garatzen badugu eta alde batera pasatzen baditugu gauzak eta geratuko zen. Lau I berdin 16 ken iru x ken iru, beraz, iru x gehi lau I berdin 13. Hau da, R. Vale? Horrun, daukagun sistema izango da. Iru x gehi lau I berdin 13, eta iru x gehi lau I berdin 0. Sistema honek ez dauko soluziorik, argi dago, ez? Zergaitik, ezin dalako gertatu, hauze izatea 13 eta batera izatea 0. Bai? Beraz, ez du sistema honek, ez? Ez dauka soluziorik. Ondo. Soluziorik ez badoko sistema hau, claro, zer gertatzen da? Ebaki punturik ez daukagula, bi zuzen horien artean. Beraz, zuzen biak dira paraleloak. Vale? Ez gara geratu behar honeaz. Sistemak ez dauko soluziorik, oso ondo. Guk jakin nahi duguna da, zuzen bi horiek zelan dauden kokatuta. Beraz, kasu honetan, zuzen bi horiek dira paraleloak. Vale?